zertaz ari ginen? Eskuina, ultraeskuina, fasismoa... 36a urruti ez da bain urruti. Abortuari buruz hitz egin egin izuen gaurko gunez, halaxe helduko diogu. Irudi batzuk berreskuratu nahi ditugu, artxibo irudi batzuk, Hamaika telebistarenak noski. Hau ezaztu urte osoan zehar Eutxibarreko borroka dela. Haurdunaldia eteteko eskubidearen aldarrikapena 24 ordutan bermatu beharrekoa delako, ze argi despiste txiki bat begira estatu batuetan ze pasa den. Hain ezagunak egin diren serie fikziozko horiek benetazkoak izateko aukerarik baote da? Ba bai, zoritxarrez, bai. Noizbait abortatu aldozue? Ez. Inoiz. Noizbait abortatu egin duzu? Ez. Eta hartu duzu hurrengo eguneko pastilla? Ez. Badakizue zenbat diren hartu urtean? Nik ez? 3 igual, 3 olako zerbait. Baina 3 zer di urtean o bizitza osoan? Nik usango nik urtean, ez? Ah, bai, ezakit. Bueno, ez dakit. Entzunda daukat 3 aldiz hartu aldela, baina igual mito bat da ezakit. Irakurri dut, igual 2 edo horrela. Osa, gehiago ez da oso ona, gorputzeranko. Noizbait abortatu duzu? Ez. Eta egin beharko bazenu nola egingo zenuke? Ez dakit nola funtzionatzen den, baina segurazki nire medikuarenera joango nintzateke eta hortan informatuko nintzateke. Ba ez dakit asko, baina seguru medikuen gana joan beharko duzu eta operazio bat egin edo ez dakit. Hombre, nik uste dut medikoan afan da, ez? Bai, nire medikoan gana jonda, norbait gertukoa izango dena eta... Bai. Noren gana joko zen duen? Mediku ez dan noren gana? Nik uste kuadriako baten batena. Bai, kuadrilla edo bikotea baldin badao edo familiako bat egin dakazuna kriston konfiantza benetan badakizula ez dela inongo arazik egongo. Haurdunaldia eteteko informaziorik badaukazue? Ez. Ke ba. Ez, bat ere ez. Eta zuk bilatu izan duzu interneten edo libururen baten edo? Ba, igual interneten noizbait, igual noizbait bai, baina bakarrik interneten. Eta non topa aldo zuen? Ez que bestela interneten edo osasun zentroa juten. Bai. Oso gutxi, osea, gehienetan ez da oso zehanzki hitz egiten. Gehienetan gainetik da izaten da eta ez da gehiago. Badakizu abortatzea zertan datzan? Bai, baina, orokorki ez dakit zehazki zein diren pausuak, baina dependatzen du hilabetero edo zenbat denbora daramatzazuna orduan edo, ez? Bai. Abortatuko bazen duen, non abortatuko zen duen, publikoan edo pribatuen? Baliabide aldetik nik uste dut publikoan, baina segun ze tratu jasoten duzun publikotik bai, eta pega asko jarten botzu, pribatura. Bai, ni hasiera baten publikoa joko, baita ere nire bizitza osoan osasun publiko osasun publiko nolako sartua. Esan duen bezala nire kideak, pribatua joan behar badin bada, tratuangatik edo beste aukera batzuk emate dituztelako, osasungarriagoak izan daitezkenak edo makina berriago daudelako, area. Naiz eta seguro pribatua izan, ni publikora joango nintzateke. Nire pentsamendua da publikan profesional onenagoak daudela. Zer egingo zenuke abortatu beharko zenu eta ilegala balitz? Pues joan igual beste leku batera, legala bada, eta bertan egin.
eskezakit jende asko igual jonda beste herrialde eta edo abortatzea. Ba igual aukera bakarretako bat hori izango balitz, ba igual hori ingo nuke, baina eskegia esan dezakit. Ba ez deten olako egoraik bizi, ez da ezer, ba pixkat airean gehatzen zait, baina igual beste herrialde batea juten edo horrela. Bai, nik uste dut bakoitzan dako seguruena dana. Etxian edo zer gauza ikia, azkenean zure osasuna dau jokuan. Orduan, legala da herrialden batera. Abortuaren alde edo kontra zaude? Alde. Zergatik? Emakumearen erabakia da, azkenean, eta zure gorputza da. Efekto batzuk ezakit izango te ditugun, baina txalo bero bat nire buruari zergatik. Hau, garrantzitsua da, entzun hau, titular bat emango dizuet eta. Haurdunaldia eteteko eskubidea aitortuta dugu, baina ez da eskubidea, hortxe erdibidean geratzen gara. Horren ondorioa zein da. Osasun zerbitzu publikoek hobeto esan da, osasun sailak, haurdunaldiaren etetea diruz bermatzen duela, baina ez zerbitzua bera. Beraz, zerbitzu hori externalizatu egiten dela. Eta zerbitzu externo horiek dira, eskatzen duen emakumeak jasotzen baditu. Beti ere, laberinto luze bat igaro ostean. Izan ere, mediku itzurdu bat, egun batetik bestera lortzeko aukera, baote duzue, ez da, hiltzorian ere ez, haurdunaldi eteteko eskabida tarteko baldin bada, lasai, itxaron, 6 hilabete barru emango dizugu eta itzordua. 6 hilabete barru haien arazotxo bat daukat, ez da? Ederki, emaginarekin telefonoa urgentziaz edo itzordua lortzen baldin baduzue, hortxe hasiko da protokolo guztia diru publikoarekin garatu alizateko. Zein da ondorioa gehiengoak pribatura jotzen duela zuzenean, baina ez ahaztu, zerbitzu publikoek geure zerbitzu hau bete beharko luketela. Txapa guzti hau bota ostean lasai berrez ere errepikatuko dizugu eta hau eskema batean ondo ulertu beharra dagoelako, zer dio Irati Sierra medikuak. Jenny López lankideak berarekin hitz egin du, Menorkan da, mezua argi eta gertuan bota digu baina. Mundu osoan izan beharko genuke abortatzeko eskubidea. Emakume guztiak gure gorputzari buruz erabaki dezagun. Inolako kriminalizaziorik gabe. Abortatzen dituzten emakumeak ez dira zoro bihurtuko. Ez dira bizi osorako traumatizatuko. Nahi izan ez gero berriz ere haurdun geratuko dira. Eta ez dituzte fetuarekin amets gaiztoak izango. Ez dira kriminalak, ez da hiltzaileak ere. Ez dira pertsona txarrak. Ez da amatzarrak izango. Utzi ditzagun behingoz estigma sozialengatik emakumea zigortzeari. Abortua voluntarioa dan heinean ez da nahi haurdunaldirik. Ez dago aurraren desirarik. Ia da, emakume bakoitzak bere errealitate propioa daukala. Eta errealitate propioa izaterakoan, esperientzia propioak ere. Esperientziak kontatzen ditugunean, informatzen ari gara. Eta beste era bat informatzeko ere, badaukagu. Eta hau da, profesionalen ahotsak islatzea. Horregatik gaurkoan, Iraide Sierra kanpillorekin aritu gara hizketan. Abortue orokorrien hartunde, haurdunaldizen emoten dan komplikaziorik ohikoena da. Da, naiz eta ezin lehi jakin zehaztasunez zenbat abortu dauzen urtien, nik esango neke haurdunaldi guztien, uneko 10-15 abortuen suertatzen dela. Beste gauza bat da, haurdunaldizen borondatezko etena. Euskal Autonomia Erkidegoan adibidez, 2020 urtien 3.500 kasu gutxi gora bera egon ziren, gehienak 20 eta 29 urte bitartien. Esan dudan moduen, abortu gehienak espontaneoak izaten dire, da askotan emakumiek ez daki ez da haurdun egon dela. Alan dabe, haurdunaldizen borondatezko etek eta aitzeko era desberdinek dauz. Eta honetarako kontuten aukin bier dire, bai haurdunaldi denborie eta bai emakumien egoera, orokorra. Lehen, 3 hilabetietan saiatu alda abortu farmakologikoa misoprostola erabiliz. Agoz hartzen da eta dosi bakar baten naiz eta errepikatu aldan ez badan ondo urtetan. Hori bai, medikazioa erabiltziek galarazten dabezan egoerak bekontuten izen birdie. Adibidez, haurdunaldi ektopikoa, hau da umetuki kanpotik emoten dan haurdunaldize, infekzio pelvianoan zeinuren bat izetie, edo eta ez egonkortasun hemodinamikoa izetie. Tentsio bakue, edo eta oso altue, oksigeno faltie, anemize. Haurdunaldizek 12 aste baino gehiago badeko zen, gatzada farmakoakaz bakarrik. Orduen, prostaglandinakaz, farmakoakaz, erditzie eragiten da eta gero legra edo aspiragailuen bidez kuretagia hitzen da. Oneri abortu kirurgikoa deitzen jako. Abortetako orduen bebai, kontuten aukin bier da odolan RH. Negatiboa badan, emakume oneri antide gamaglobulina jarri bier jako. Hau da, txerto bat jarri bier jako. Abortu emin emoten duen egoera bat da. Batez be, eragin jako abortu badan.
Ze azken finean medikazioa kontrakzioak eragitzen deuz, eta alegra edo aspirazioa prozedimendu kirurgikoak dire. Inbazioa txikikoak, baina inbasiboak alan dabe. Kasu gehienetan, ez dugu albondoriorik eragiten, ez epelagur ez luzien, eta gehienak arazo barik lortzen dabe haurdun geratzie gerora. Baina batzutan, batez de komplikazioak badauz, izen lehi albondorioak desuertatzie. Suertez, gehien emoten dan komplikazioa hemorragize da, batzutan anemizen deribo baldeuena, baina harin konpontzen da. Epe laburrekoa da, on bai, naiz eta gitxitan emonaldire komplikazio larri jauak, eta honek bai izen lehikez arazo bat epeluzera. Adibidez, prozesu kirurgiko batzutan, basinekiak edo fusioak emonaldire edo eta orbainak agertu aldire, eta honen kokapenan arabera, gauza desberdinek paseu aldire. Ez aukitzie ondorio negatiborik, beste haurdunaldi zentzat, embrioien implantazioa oztopatzie eta gehiago kostetia haurdun geratzie, eta embrioien implantetie, baina garapenien leku bitxiago okitzie. Egoera txarrena da aborto septiko bat badekozun, hau da infekzioa badauen. Antibiotikoak eta ledra alik eta harinen erabili biher dire, ze emakumien sok egoeran sartzen badan, histerektomia bat eitzen da. Hau da, umetoki guztizek entzen da, eta emakume hau ezingo da barriro haurdun geratu. Nire ustez garrantzitsuena emakumiek alik eta informazio gehien daukitzie da. Da horretarako, bere familik mediku egaz, matroni egaz edo eta ginekologo bat egaz hitz egitea gomendatuko nuen. Egiz esan, ez dakit zehatz mehat Euskal Herriko protokola zein dan, segun ze autonomitan baldatu itzen da. Baina Osakidetzako webgunien irakurri alizen duten arabera, lehen 14 astien barruen izen biher da. Osasun sistemako matroniegaz beza hartzen dozu, kontsulta horretan duda guztizek azaldu aldotzazuz eta prozesuen buruzko informazioa jaso. Gainera, sobrezarratu bat entregetan da beti, dokumentazioa dekona, non azaltzen diren laguntza publiko desberdinek, zein zentrura joaldan, antikontzepzioari buruzko gomendioa jasoteko bai harinau eta bai gero, bukatzeko zentro homologatu batera joateko argibideek jasoten dozuz. Printzipioz, 3 egun pasatu bihar dire dokumentazioa emotetik prozedimendue hastera, baina ez dakita baldatuko badan, legi aldatzen da bil eta protokoloa bezeguruenik aldatu bikogu. Bilesker, kolpez kolpe, medikuntzako tartetxu bat eskaintzi arren, eta eskerrik asko bihotzez, urte askotan tabu izendan gai bateri ikusgarritasuna emoti arren, ezta? Beste barik, menorkatik jarraitzu egurre moten. Bueno, Iraide Sierrari entzunaz, apuntetxoak hartuta. Argi geratu zeizue, badazpada, hemen errepikapena. Beharrean egunezkero informazio edo behar zehatza edo eta haurdunaldia eteteko erabakia hartuta eduki ezkero, deitu zuen osasun etxera eta eskatu emaginarekin beralako hitzordua argi eta garbi esanaz, aizu haurdunaldia eteteko hitzordu bat behar dut, beraz ondorioztatzen da beralako hitzordu bat behar duela izan. Hortik protokolo hori abian jarriko da, ikusiko duzue emaginaren gana joan, sorbetxoa, hau eta beste, garai batez bazegoen alako dei bat Jaurlaritzatik iristen zena, baieztapenaren berri emateko, baina aurretik halako galderaren bat erortzen zen. Ondo pentsatu alduzu. Ze uste dute? Oroar agintariek, Elizako ordezkariek, berdin zait ze ordezkarik, benetan uste dute du jendeak haurdunaldi etete erabaki duen emakume batek zalantzak dauzkala edota behar duela bestelako akonpainamendu bat? Bueno, bizitza hau erabakiz beteta dago eta erabakia hartu duena errespetatu egin behar da eta ez zalantzara bideratu. Tira, abortuaren aldeko egun hau osasuntxua izan dadin eta legezkoa. Anelindan ezagutzen duzula? Aurrera... Abortuaren lege berriari esker 16 urteko pertsonek abortatzeko eskubidea izango dute gurasoen baimenik gabe. Baina abortoa edabaki itzulezina da. Eta 16 urteko neska ez dira halako edabaki bat hartzeko nahiko helduak. 16 urteko pertsona bat seme-alabak izateko nahiko heldua dela diozu? Ala seme-alabak izatea itzulgarria dela diozu? Bueno, ni abortoaren alde nago, baina erabaki hori hartzea oso zaila da beti, oso mingarria eta ikaragarri traumatikoa emakume ontzat beti. Putos hippies katolikos.
Abortuaren alde zaude, ala gezurrekin emakumeak ikaratu nahi dituzu. Ala abortatu eta traumatizatuta ez dauden emakume horiek erruduntzat jo nahi dituzu. Aborto libre y gratuito para todas. Munsutxu bat. Ane Lindane, Jenik gogorarazten dit, ze gogoraziko dugu, Jeni? Datorren astean Ane Lindane gaz egongo dela, Ane Lindane gaz elkarrizketatzu bet dekogula, eta bere despotorropen horren arira, eta bebai, berak jasatzen duzen iruzkin desegokizeri buruz, sare sozialetan. Horixe bera, beraz, datorren astean kolpez-kolpen, Ane Lindaneren berri gehiago izango dugu Jeni López lankidearen eskutik. Eta bukatzeko, ekil doktorearen gaurko atal gora beratxu honi amaira emateko, 16 urten aipamena egin du Ane Lindanek. Kontzeptu bereziki interesgarria eta erabat politikoa baita hau ere. Ikusiko duzuelako, eskuina de ustezko eskerra gobernuan sartzen den bakoitzean, abortu eskubidea nolabait zapuzten hasteko lehenengo urratsa izaten delako 16 urteko asuntoaren gora bera. Baina argi, begira eta Estatu Batuetan, segituan, egun batetik bestera eskubidea bera ere desagrarazi dutela. Argi, beraz, alarma piztuta, hau ez da ez, txantxetako kontua.